Nire izena Itzol Batiz da, Aizilan eta Kultiba enpresetako partaidea naz, eta Amoribetan finkatuta dagoen enpresa bat da. Aizialdi munduan eta kultur kudeaketan aritzen gara. Aizilan 2002 urtean sortu zen, Demaren laguntzaz. Aizilanen momentu honetan 35 pertsona ari gara lanean. Eta Demaren bitartez baita 2007 urtean beraiek lagundutako gogoeta estrategiko baten ondorioz Kultiba sortu zen, eta Kultibaren funtsa pixkat da Aizilanek egiten duen kudeaketa lanaren komplementariedade bat sortu, eta kultura arloko aholkularitza egiten dugu Kultiban. Indartu programa Demaren bitartez ezagutu genuen, beraiek jarri ziren gurekin harremanetan. Egia esan, 2002 urtetik ona beraiekin nahiko harreman estua izan dugu, eta beti egon gara harreman batean. Naiz eta batzuetan aldizkakoagoa izan, normalean harremana nahiko estua izan da Demarekin izan duguna, eta beraien bitartez ezagutu genuen. Beraiek aurkeztu ziguten Indartu programa, eta guri asko atxegi zitzaigun, eta eskatu genien ia zer egin behar genuen parte hartzeko, esan ziguten egin behar genuena, eta horrela izan zen, beraien bitartez. Printzipioz Indarturen bitartez bizi izan dugun prozesua batipat gogo eta prozesu bat izan da. Berriro ere egiten duguna, nola egiten dugun birpentsatzeko modu bat eta laguntza bat izan da, eta momentu honetan pixkat emaitzak eta jasotzen ari gara ikuspegi berri horrek ekarri diguna, edo gogo eta prozesu horrek ekarri digun emaitza ikusten ari gara. Oso denbora gutxi pasa da prozesua hasi genuenetik, baina suposatzen da, lerroetako bat, martxan jarri dugun lerroetako bat, hazkunde lerro bat da, eta edapen prozesu bat da. Edapen prozesu horren eraginetako bat, pertsona gehiago kontratatzea izango da, eta horren helburu moduan izango dugu nolabaiteko hazkunde bat pertsonetan ere. Nire ikuspuntutik inportanteena izan da Demak jarri digun pertsona gogo eta prozesu horretan parte hartzeko, eta beraien ikuspegia ere ona kanpo ikuspegi bat ekarteko eta gure ikuspuntuarekin alderatzeko. 16 urteko ibilbidea daramagun, eta hemetik aurrera askoz ere argiago ikusiko dugun zein dan gure esparrua, eta zertan nolabait espezializatuko garen ez zait gustatzen esatea, baina nora bideratuko ditugun gure esfortzuak. Beti Demarekin izan dugun harremanean eta martxan jarri ditugun proiektu ezberdinetan, emaitza beti izan da positiboa, guretzat beti izan da onura ekarri duen zerbait.